Izugarri gogorra izan zen. Mai gainean, biluzik etzan arazi zuten. Garritik gorakoa, ertzetik kanpora. Eta polizia bat, belaunen gainean, eseri zitzaion. Orduan, urdailean kolpeka, barrabiletan kolpeka, xaman karate kolpeka, buruan telefono gida sendoaz kolpeka. Gero poliziek zigarro bana piztu, eta ketik kera ointzolak errezizkioten, zangarteak errezizkioten, eta lau zigarrokinak bere bularrean amatatu zituzten. Gero telefono gidaz buruan joka hasi ziren, berriro gong, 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 eta burua handitu zitzaion. Ezin zuen arnasik hartu. Begiak ertsi zituen, nanosaldoek bere gorputz gaztelua asaltatzen zuten artean. Mendetako lurrikarak, katu hilak zainen labirintuan, egun sentiz hurbilak odola galtzen. Ilargiran zaldentzen zen txori itxuaren atzaparrak oratu zituen. Behin eta berriro jo zuten orduan, eraman ezinezko moduan. Eta oraindik ere, gaur egun, gupidarik gabe, jotzen dute.